bizitzeko laguntzak indartzeko eta ordaintzeko modua aldatzeari buruz. Eztabaida eta behin betiko ebazpena. Talde proposatzailearen txanda, EH Bildu taldearen ordezkaria den Kortajarena andereak dauka hitza ekimena aurkeztu eta defendatzeko. Bueno, ba, legebiltzarburu andrea, legebiltzarkideak, egunon den hori. Segurunik ez da beharrezkoa atril honetara kontziliazio arazoen esperientziaren adibideak ekartzea ulertzeko esperientzia horiek ze politikoak diren. Segurazki gutxi gara lana, bizitza eta zaintza uztartzeko saiakera horretan, ba, bizitzaren egunerokotasunaren malabaraista sentitu ez garenak, batez ere emakumeak. Eta ze esan guraso bakarreko famili baten buru diren horietaz, emakume horien bizipenetaz, famili zaurgarrienen bizipenetaz, horiek dira fonambulista, horiek dira superbibienteak, baino batez ere sarerik gabeko fonambulistak dira. Eta azken finean gaur hitz egitera, gaur mintzagai ekarri dugun gaia hori da, ez? Gaur hitz egin nahi dugu sareetaz eta zehazki erakundek eskaini behar duten sareetaz edo sareek dituzten zuloetaz. Gizarteko esioa, hitz egiten zuen leno lano jaunak, pues, gizarteko esio eta gizarteko esio horretarako elementu importante horietako batetaz, ez? Babes sareaz. Eta gaurko eztabaida ez da eztabaida berri bat, aurretik ere ekarri izan dugu, arrakasta handirik gabe, baino ekarri izan dugu. Baina kontua da, denbora pasatzen ari dela eta datuak agertzen diren enean, ba, agerian geratzen dela, kontziliazioarekin arazo bat izaten jarraitzen dugula, eta datuek erakusten dutela baita ere kontziliaziorako arazo horiek handiagoak direla zaurgarri diren familia horietan, kontziliazio arazo horiek handiagoak direla emakumezkoentzako eta gainera nolabait diseinatua kontziliazio arazo horiei erantzuteko diseinatua dugun sistemak duen helmena mugatua dela eta gainera baditula identifikatuak diren zulo batzuk, aspalditik identifikatuak dauden zulo batzuk. Eta pentsatzen nuen, egia esan, arazoak onartzen hasiak zeranten honetan, posible izan zitekela gaurkoan, ekimen honek beste bide bat izatea, baino ez. Eta jarraitu aurretik argitu nahiko nuke oso ekimen txikia dela. Ekimen honekin ez dugula bilatzen inundik ere kontziliazio arazo guztiei erantzun bat ematea edo soluzio magiko bat eskaintzea. Osea, oso kontziente garela ekartzen dugun ekimenaren helmenaz eta tamainaz nolabait esateko, ez? Baina bada ekimen bat, importantea dena, batez ere, sareak dituen zuloiek josteko beharraren aurrean ekimena hartu erdelako. Ze arazo bat, badugu. Uste dut hortan, ados egon gaitezkela. Eustatek udara partean atera zituen kontziliazio gaiaren inguruko datuak eta azaltzen zen azken urtean gore egin duela gorean kontziliaziorako zailtasun handiak dituzten pertsona langileen kopurua. Esan daiteke pertsona langileetaz hitz egiten denean, maila handi batean gai honetaz ari garenean emakumeetaz hitz egiten ari gerala. Ia hiru herritarretatik batek zailtasunak ditu seme-alabak edo menpeko diren senitartekoak zaintzeko, 2022an baino 4 puntu gehiago mendeko pertsonak dituztenen kasuan eta 1,1 puntu gehiago seme-alabak dituzten kasuan. Egia esan gauza asko legoke hitz egiteko, bi datu horien bueltan dauden elementuetaz, ez? Menpeko diren pertsonaen zaintzerako zailtasunak dituztenen kopurua 4 punto igo izan beharko litzake, ez? Zaintza alorrean behar dugun eraldaketaz hitz egiteko beste alarma foko bat, ez? Baina gaurko zentratu nahi dut gaur honera eztabaidara ekarri dudan gai honetan. Datu hauek argitaratu zirenean Jaurlaritzako familia ardunarunari galdetu zioten medioek eta berak ikusten zituen bi arrazoi nagusi egon zitezkela bi datu hauen artean, ez? Atzean. Esaten zuen herritarren exigentzia maila igo egin dela eta egia da eta hitz egiten zuen baita ere, jendeak gero eta babes sare
gutxiago duela, ez? Nik gehituko nioke, babes instituzional falta ere, aipatu beharreko beste elementu badela, datu hauen atzean dagoena aztertzerakoan, ez? Familia arduradunak aipatzen zituen, ari direla enpresekin lanean, laguntzak hobetzen ari direla, eta egia da ikusi dudala laguntza berriren bat sartu dela, 14 urte azpiko seme-alaben zantzarako pertsona kontratatzeko neurri hori zaindu dela, baina hortaz aparte gauzak egia esan ez dira gehiegi aldatu. Kontziliaziorako laguntzak arautzen dituen dekretua da 2019koa, eta zantza beharrengatik lantokia eta lanpostua erabat edo partez utzi behar izan duten langileen soldata murrizketak dakarren diru-sarreren galera konpentsatu nahi izaten ditu. Kontua da, orain arte lana eta familia bateragarri egiteko ohiko laguntzen sistemak adabaki batzuk dituela laguntzen eraginkortasuna mugatzen dutena. Ez dira arazo berriak, Arartekoak familie politiken inguruan egindako txosten batean azpimarratzen zituen arazo horiek, eta esango nuke, lehen begiratzen aitu naiz, baina uste 2016aren bueltakoa dela txostena, eta Jaurlaritzak berak, bere laugarren familie planaren diagnostikoan, 2018ko plan bada, 2018-2022, aipatzen ziten baita ere laguntza sistema honek dituen disfuntzioak. Eta laguntza hauek dituzte bi alborapen nagusi. Bata da genero alborapena eta bestea da alborapen sozioekonomikoa. Genero desberdintasunean sakontzen duten laguntzak dira, lanaldi murrizketa eta eszedentzian oinarriturik jarraituz, zaintza beharrak eta hauen ondoriak oraindik ere emakumeen bizkar geratzen direlako, eta bestetik dute ikuspegi sozioekonomikoaren falta, batez ere ordaintzeko duten moduagatik. Hemos señalado en más de una ocasión la necesidad de corregir la falta de visión socioeconómica necesaria en las ayudas, sobre todo por su forma de pago, ¿no? Las ayudas se abonan meses después de haber finalizado la excedencia o la reducción de jornada, y eso supone que las familias tienen que soportar esa merma de ingresos que pretende compensar este paquete de ayudas, pues durante el tiempo que dura la excedencia o la reducción de jornada, más el tiempo que tarde el Gobierno en resolver después la tramitación correspondiente, ¿no? Algo que es imposible para las familias más vulnerables y que no tienen rentas anticipadas. Esto quiere decir que todas esas familias que están en una situación de desprotección mayor, pues tienen esa falta además de desprotección de las ayudas, ¿no? Que no contemplan ese tipo de situaciones. Y es curioso porque muchas veces cuando se anuncian este tipo de ayudas a la conciliación, se suele subrayar precisamente lo que pretenden es proteger a los colectivos más vulnerables. Y, sin embargo, por este elemento en el diseño, por su forma de pago, precisamente son a estas personas a las que se deja fuera. Quiero repetir que este sexo no es algo que se invente Euskal Herria Bildu, no lo señala Euskal Herria Bildu, lo señalaba en el Ararteko en ese informe del 2016 y lo señalaba también el propio Plan de Familia en el 2018, y fíjense si ha llovido, ¿no? Pero es que además, este mismo año conocíamos un estudio del propio Gobierno vasco que reconoce que las mujeres vulnerables quedan fuera de las ayudas a la conciliación. Se reconocía que están fuera del radar de las ayudas pese a las campañas de sensibilización. Nik pentsatzen dut, azterketa hau egingo zela, ulertzen zalako arazoren bat egon bazegoela, ez? Eta Jaurlaritzaren txostenaren ondorio nagusia hori zen oso argia da, zaurgarrien diren emakumeak kontziliazio laguntzen radaretatik kanpo geratzen direla, beraz, babes horretatik kanpo geratzen direla, eta nolabait babesareak baduela zulo bat zentzu horretan. El estudio señalaba que las mujeres migrantes y quienes trabajan en empleos precarios o en economía sumergida tienen menos oportunidades de recibir estas ayudas que otras personas y familias con empleos y trabajos regulares y probablemente más estables y con una cierta capacidad económica. Eta honek badu izen bat, eta da non-take-up deitzen da.
bai? Da, teorikoki onartuak dauden eskubideen eta realitatearen artean dagoen aldea, bai? Non-take up horri deitzen zaigu, ez hartzea edo litzake euskeraz. Es el abismo existente entre la protección social que la normativa recoge en un papel y las personas que finalmente acceden, que son muchas menos que las que tienen el derecho a ellos. Nik ez dut esango, non take up horren arrazoi bakarra ordaintzeko modua denik. Hori ez dut, ez da gutxiago ere. Baina horrek aukera gutxitzen dituela ezin daiteke ukatu. Eta bai, sailburuak txosten honen inguruan galdetzen ziotenean, eta zaurgarriena kanpoan geratzearen gai honen inguruan galdetzen ziotenean, esaten zuen, beste eredu batera egin behar dugula jauzi, ez? Beste ibilbide bat egin behar dugula, beste kultura batean oinarritu behar ditugula laguntza eta prestazio sistema guztiak, eta egia da, gu hortan, ados gaudera. Baina hori egin bitartean, ikusita gainera bidea egiteko presa hondirik ez dezutela erakutsi azkeneko denbora luze honetan, ba gure iritziz logikoa dirudi identifikatuak egon daitezken harrikoskorrak bidetik kentzea. Oker dagoena zuzentzea. Non take up hori murrizteko aukera guztiak baliatzea edo gutxienez alegina egitea. Esan deten bezala, ekarri dugu gaia behin baino gehiagotan, eztabaidatu dugu izan ditugun pleno monografiko desberdinetan, lehengo pandemia aurretik, gero pandemiaren ostean, ekarri genuen pandemian kontziliaziorako ezoiko neurriak martxan jarri zirenean, pandemia ostean, baina, bueno, pues ez dugu orain arte inolako emaitza positiborik ere. Y fíjense que pese a todo lo ocurrido en la pandemia, no se encontró ninguna mención a la revisión de estas ayudas en el anterior acuerdo de gobierno, y ahora que ustedes tenían este informe que señala con claridad que las mujeres vulnerables quedan fuera del radar estas ayudas, pues tampoco hemos encontrado una intención expresa. Tampoco en el nuevo acuerdo de gobierno, pese a que este parece ser una cuestión fundamental en materia de igualdad y para abordar el reto demográfico. Eta kontua da esan bezala, guk bat egiten dugula, sistema guztionek behar duela revisio bat, bai, eta aurreikusia zegoen, laugarren plan, familia planean, eta etzenuten egin. Eta adostu genuen pleno monografiko batean, eta ez dezute sistema horren revisioa egiteko hartutako akordio hori bete. Entonces, ez bada aldaketa hori egiten, si por lo menos, mientras se hace esa revisión completa, cambiando la forma de pago, puede ampliarse el alcance de estas ayudas, si se puede llegar a las familias, a las mujeres más vulnerables, si se puede reducir ese non-take-up, pues resulta difícil entender la negativa a hacerlo, si no es porque se priorice, como en otras ocasiones y en otros ámbitos, el férreo control presupuestario frente a la inversión, el paradigma de la inversión social que ustedes se comprometieron a aplicar en lo referido a las políticas de familia. No se entiende la negativa a una cosa tan pequeña pero con tanto impacto cuando ustedes hablaban del reto demográfico, del bienestar, como grandes objetivos de su gobierno y de su programa. Esta ulertzen ekimen honek bere txikitasunean ezezko bat jasotzea. Segure proposamena oso argia eta simplea da. Zaintza eta lana bateragarri egiteko laguntzak benetan eraginkorrak izan daitezen, laguntza horietan aukera berdintasuna eta nahikotasuna bermatzeko neurriak planteatzen ditugu. Laguntza horien zenbatekoa onditzea planteatzen dugu beharra duten eta eskubide izan dezaketen guztiek bermatu izan dezaten jasotzea, eta bestetik proposatzen duguna da ordainketa modua aldatzea, bai? Ordainketa bakarrean eta horrez ordainduak izatea, ba, zaurgarrian diren persona hoiei ere sarbidea eskaini izateko. Lo que se plantea es corregir uno de esos agujeros que tiene la red en lo referente a los problemas de conciliación, garantizando la suficiencia, la igualdad de oportunidades y reduciendo el non-take-up en lo pequeño de esta iniciativa.
Nik ikus ekimena eri zuek egindako emendakina ikusi nuenean, pentsatu nuen, bueno, ba, egun bazegoela aukera bat, ze eskatzen diozue Jaurlaritzari laguntza hauetako izapidetza prozesuak arintzeko eta ebazte epeak laburtzeko behar diren bideak aztertzea. Beraz, nolabait, nik pentsatzen dut hori eskatzen badiozue da, dala hori arazo badagoela onartzen dezuela, baina oraingoan ere ez, oso urrun omen gaude berriz ere, ba, esan zaigunez, proposamen honetan. Guk proposamen zehatz bat jarri dugu mai gainean, eztabaidagarria izan daitekena, moldagarria izan daitekena, Sumarrek adibidez proposatzen zuen, ez, ordainketa hori hilero egin ahal izatea, aurretik ere hemen adostu izan dugu 70-80-eko ordainketa bat. Bueno, eztabaidagarria izan ziteken, baina ez dakiguna da zein dan gobernuaren proposamena non take up hori zuzentzeko. Porque la última vez que discutimos este tema, la enmienda de los grupos que sostienen al gobierno instaba al mismo a la adaptación de las ayudas a la conciliación, así sin más, ¿no? Y en su momento les dije que parecía que nos pedían un acto de fe. Bueno, pero es que no lo han hecho. Pues después de eso ahora nos piden, nos comentan lo de explorar, así en general, sin fechas y más concreciones. Y yo creo que ahora ya eso no cuela. Yo creo que ustedet zulo hoiek txikiak baldin badira ere josteko aukera galdu dugula, sare hori, babes sare hori, zaurgarrien diren horiei zabaltzeko aukera galdu dugula, eta hori galera handia dela. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Kortajarena Anderea. Zuzenketak aurkeztu dituzten taldeetara pasatuz, Mistoa, Sumar, Hernández Jauna, zurea da hitza.